Autoestimua handitzeko astea biribiltzekotan egonda Caja Laboral Baskonia, baina liderrak baliabidean hitzak ditu eta ez zuen epaien irizpiden bultzadatxoa behar. Bizi-bizian, falta zela ematen zuena ez du Peruga zigortu, eta Baskoniako kapitainaren haserreak teknikarekin zigortuta, Karrolek erabakita utzi du Buesako norgehiagoka. Ohiko kemenarekin pilatu du lehen saskiraketa Sergio Julek, berehala etorri da Caja Laboralen erantzuna, Koser eta Nozioniren eskutik. Txapuk lehen laurdenean izan duen ekarpena Sanemeteriok eta Bielitzatarre jarraitu dute gerora. Nemanjak bereziki daukan honena eman du, Lasoren zurrusta deraginez, haren jokladiak defentsan erakusten ari ziren nagikeria salatuz. Nemanjak 13 puntuko aldea eman dio Baskoniari atzen aldian. Hala ere lideraren pareko talde baten aurrean lana ez da amaiera arte bukatzen. Bigarren zatian, bi teknika izan dira elkarren segidan, Nozioni eta Begitxi. Baina ikusmira finduta zuten Tabakenek. Milko Bielitzak bi iruko sartu ditu jarraian eta Nozioniren beste honekin, 16 puntuko alde izan du Caja Laboralek. Ondoren etorri da gainbera. Faltak pilatzen hasi dira etxekoak, Mari berriz azitzen ari zen bere izaren eskutik. Puntu festa ikaragarria izan da Gasteizen, hartara Real Madridek atsegin duen erara irabazi du.